Ikusi ezin dugun argi guztia, nazioarteko bestsellerra eta Pulitzer saria irabazi zuen eleberria da. Pertsonaien eta gertaeren tapiz aberats bat da. Irakurri nuenean izugarri gustatu zitzaidan. Novela benetan obra azpimarragarria da. Unkitu egin ninduen eta ziur nago unkitzen jarraituko duela. Ikusi ezin dugun argi guztia filmak, Mariek eta Wernerrek Bigarren Mundu Gerran bizi dituzten goraberak kontatzen dizkigu. Gerrak bi pertsona jakinguratsu horien ibilbideak eta bizitzak aldatzen ditu. Gauza berriak ikasi besterik ez dute egin nahi, baina gerrak galarazi egiten die. Maitasunari, biziropenari eta gaitzaren aurkako garaipenari buruzko istorioa da. Mari dugu neskato itxua. Galdera izan zen beti, zein izan zitekeen ezintasun bat pantailan erakusteko modua. Bizi esperientzia hori duten pertsonentzat benetakoa eta bidezkoa zena. Erantzuna, jakina, benetan itxua edo ikusmen gutxikoa zen norbait aurkitzea izan zen. Eta guk Aria Mia Loberty aurkitu genuen. Mariren itxualdiarekiko esperientzia ez da nahita ez istorioaren abiapuntua. Gerra garaian maitasunaz eta galeraz ikasten duen neska itxu baten esperientzia da. Aria ez uste handia izan da. Inoiz ez du horrelakorik egin eta benetan ederra izan da bera lanean ikustea, miresgarria da. Ariak pertsonaia hau bene-benetan ulertzen du. Ez du inoiz antzezpen frogarik egin, ez du inoiz aktore izatea pentsatu eta papera lortu zuen. Mari bide horretatik ibiltzea nolakoa den ulertzen duen norbaitek interpretatzen du. Mari gaztearentzat Nel aurkitu nuen. Aria eta Nelek pauso bat aurrera eman eta ikaragarri egin zuten. Mari nire bihotzean eramango dut beti. Werner arima garbia da, eta onartzen ez duen gaizkirantz eraman nahi dute. Eta Luisek, Wernerren berezko ulermen hori zuen. Gauza ederrekin eta egiarekin konektatzen du gehien. Serie honek intimitate eta gertaera epiko ugari eskaintzen ditu. Gerra eta asaldura bizi duten bi pertsona mota horiek erakustea oso garrantzitsua da, eta gutako asko kaien istorioekin konektatuko dugula uste dut. Benetan arduratsua. Argia eta grinatsua den jendearekin lan egitea ezinbestekoa da. Uste dut hori dela privilegiorik handiena. Sail hau egitea, 4 orduko filma balitz bezala hartu dut. Benetan unkigarria da, jendea bere bihotza eta arima horrelako zerbaitetan jartzea eta bizia hartzen ikustea. Izugarri berezia da. Material hau ederra eta paregabea da. Horri jarraitzen badiozu, egiten duzuna ere ederra eta paregabea izango da. Saio epikonetan izandako paper handi hau, inoiz eman didaten oparirik onena da. Istorioa denboragabea da. Lotxagabeki gizatiarra eta emozionala. Dimentsio epiko bat hartu zuen, eta horri bizia emateko privilegioa izan dugu.